Hirugarren edizioko ikasleek zer diote? Ikastaro hau eredugarria, eraikitzailea eta kritikoa dela esango nuke. Plazera izan da elkarbizitza virtuala. Mamitsua, intentsoa, erakargarria, berritzailea, aberazgarria, iraultzailea, aurrerakoia, autoezagutzarako aproposa, parte hartzailea, gogorra, gozoa, hezkidetzailea. Maila pertsonalean zein profesionalean hasteko aukera eman dit. Nire eguneroko lanean eragina izan du lehengo momentutik. Ekintza hutsetik ekintza hezkidetzailetara igaroz. Superazioa bultzatzen du. Pertsona eta hezitzaile bezala asko ikasi dut. Niretzat berziklapen bat suposatu du, alor batean baino gehiago. Jendarte heteropatriarkala identifikatzen, ikasitakoa desikasten eta jendarte parekide eta justua eraikitze lanean lagun bide da. Sakona, hezitzailea eta interesgarria. Baita ere ikastaroak berarekin dakarren plusa, teknologia berriekin trebatzea hain zuzen. Ez dut uste hezkidetzari buruzko horren ikastaro osorik aurkitu daitekeenik gaur egun. 22 aste hauetan lantalde polita osatu duzuen guztiontzat, esker oneko hitzak ditut bakarrik. Bihotzez, mila esker, ikastarokide, irakasle eta antolatzaile guztioi. Aurrera goaz!